Gernika-Lumoko Santanape kiroldegiak abonatuen errekorra lortu du 2024ean. Erabiltzaileen hazkundeak instalazioa tokiko kirol erreferente gisa sendotzen duela aipatu du Gernika-Lumoko udalak. Santanapeko kiroldegia, hain zuzen ere Gernika-Lumoko udalak kudeatzen duena, azken urteetan bazkide kopururik onenera iritsi da. Iazko urtean 2024an, 5.526 pertsona inskribatu baitira guztira, Gernika-Lumoko udaletxaren arabera. Datu horrek, 2019 urtearekin alderatuta, 7%ko igoera izan duela esan nahi du, eta 38%ko hazkunde nabarmena izan duela aurreko urtearekin alderatuta. Honek esan nahi du, pandemiaren eraginaren ondoren suspertzeko joera argia egon dela. Santanapeko abonatuaren batez besteko profila, 32,33 urtekoa dela adierazi dute Gernika-Lumoko udaletxetik, eta sexuaren araberako banaketa egonkorra egon dela aipatu dute azken 5 urte hauetan. Erabiltzaileen, 154,9 gizonak direla aipatu dute, hain zuzen ere, 3.034 gizon, eta 145,1 emakumeak direla. Hain zuzen ere, 2.489 emakume. Azken urteetan, emakume abonatuen proportzioa zertxo baita hasi dela gaineratu dute Gernika-Lumoko udaletxetik, eta mailarik altuenera 2024an iritsi zirela. Gainera, zenbait desgaitasun mota dituzten 85 pertsona abonatu komunitateko kide direla azaldu dute, eta 147ko desgaitasun ehunekoa dutela, batez beste. Abonuen tipologiari dagokionez, 158,9 familia abonuei dagozkiela adierazi dute Gernika-Lumoko udaletik, 3.255 hain zuzen ere, eta 141,1 banakakoei, hain zuzen ere 2.271. 2023arekin alderatuta, banakako ongarriek hazkunde nabarmena izan dutela adierazi dute Gernika-Lumoko udaletik. 1.221etik 2.271era pasatuz. Datu horrek, familia ongarrien proportzioak pizka bat bera egin duela erakusten duela azaldu dute Gernika-Lumoko udaletxetik aurreko urtearekin alderatuta. Instalazioak erabiltzaileak erakartzen jarraitzen du Gernika-Lumotik haratago, bertan bizi diren 2.327 abonaturi, gertuko udalerriek duten presentzia nabarmendu behar zaiela adierazi dute, ala nola musikakoak 203 direla, busturikoak 145, gautegi zartegarrak 109, forukoak 86 eta aiangizkoak 79 lurralde mailan, 5.509 abonatu daudela adierazi dute, Euskal Autonomia Erkidegokoak direnak eta gehienak Bizkaikoak direla adierazi dute. 5.493 eta 17 erabiltzaile berriz Espainiako beste probintzia batzuetakoak direla. Albacete, Almeria, Granada, Santa Cruz de Tenerife edo Zamora, besteak beste. Beste datu garrantzitsu bat kiroldegiaren erabilera izan dela adierazi dute Gernika-Lumoko udaletik, Eusko Jaurlaritzak sustatutako mugiment txartelaren bidez. Horri esker, 6.000 pertsona inguruk instalazioez gozatu ahal izan dute Euskadiko kirol zentroen arteko mugikortasun baimen batekin. Udal kirolen arlotik, datu horien garrantzia nabarmentzen dutela adierazi dute, herritarrek kirolarekiko eta jarduera fisikoarekiko duten gero eta interes handiagoaren erakusgarri direla azaldu dute, hain zuzen ere, zera azpimarratuz. Santanape, bizilagunen osasunerako eta ongizaterako funtsezko gune gisa finkatu dela esan dute, eta bertako instalazioak edo zerbitzuak hobetzeko lanean jarraituko dutela.